Europarlamentu berriak aldarrikapenen dekalogori kasu egingo diola espero du Nafarroko Ene sindikatuak. Loziseko langileak, konsumo prezio indizetik gorako igoerak eta lanaldia urtean 24 orduz murriztea lortu dute 112 greba egunen ostean. Nafarroko gobernuak baso sutea prebenitzeko, zaintzeko eta itzaltzeko plana eguneratu du. Landagarapenak 13,5 milioi euroko laguntzak deitu ditu nekazaritza sektorearen lehiakortasuna hobetzeko inbertsioak egiteko. 300 ikasle baino gehiago GR 225 egiten ari dira askatasunaren botilak martxan. Oilo lehendakari ordeak harrera egin die Olaben. Alfaro lehendakari ordea babesa adierazitie Aitamari itsasontziko tripulaziori eta voluntarioei. García Galdeano ikastetxe publikoa eta Ezkabako kiroldegia Txantreako biomasarekin bero saretik energia hartzen duten lehen eraikin publikoak. Iruñeko udalak diru laguntzak deitu ditu Iruñeko peinen jarduera irekietarako San Ferminetako kaletan jai giroa areagotzeko. Donestebe futbol taldearen eguna ospatuko dute asteburuan. 212 Mountains filma proiektatuko dute ekainaren 20an Elizondon. Ene Nafarroa nekazaritza sindikatuak Europako Parlamentu berriari zuzendutako aldarrikapen dekalogoa aurkeztu du. Bere eskarien artean azpimarratzekoa da Europako elikadura katearen lege bat onartzea, kate begi guztiak babestuko dituena. Elikatze kateari buruzko lege europar bat egon behar da, hauen ustez, katearen maila guztiak babestuko dituena, guztiok gure tarte izan dezagun, inorez dadila galderatan ekoitzi edo saldu, eta gero baitere horrek katen arteko margenen kontrola izatea ekoizlea onuradun izan dadin, baina baita konsumitzailea ere, katean ez dadila egon tartearen 100% oso handia duen kate begirik. Ildo horretan erakundeak ohar batean eskatu duenez, elikatze kate horretan sortutako gain balioak modu bidezkoagoan banatuko dira, nekazaritzako elikagaien ekoizle eraboratzaile, banatzaile eta merkaturatzaileen artean. Kate maila bat ere ez dadin kostuan edo galeran saltu behar izan. Era berean Europar batzordearen barruan lehen sektoreko lehendakari ordetza exekutibo bat sortzeko eskatu du Ene sindikatuak. Era berean, Enek munduko merkataritza libreko itunekin amaitzeko eskatu du, eta elikagaiek merkantzien trukerako zirkuitu globaletik atera behar dutela uste du. Erkidegoko arauak betetzen ez dituzten kontroli gabeko importazioaren aurrean, erkidegoak duen lehentasunaren printzipioa eskatu behar da, adierazi du. Halaber, Europar Batasuneko estatukidetatik kanpotik datozen elikagaiak kontrolatzeko eta batasunaren berezko kalitate estandarrak ispilu klausulen bidez betetzen dituztela egiaztatzeko portu politika bateratua sortzea proposatzen du Ene sindikatuak. Proposatzen duen beste neurrietako bat merkataritza praktika desleialei buruzko zuzentarau bada, denok gure faktura kobratzeko orduan joko arau berdinak izan ditzagun. Ene Nafarroak sindikatuak dekalogo bat prestatu du, batez ere zuzendua Europako Parlamentu berriari, eta 5 atal ditu eta 10 neurri, 5 atal horiek gobernantzaren inguruan dira, gero bidezko prezioak, nekazal politika berri baterantz nola joan, malgutzetik erabateko aldaketara, kontutan izan behar da 2027an ja hasiko dela nekazal politika berri bat planteatzen. 4. puntua izanen zen jasangarritasuna eta klima aldaketa, eta gero 5. bolaunaldi erreleboa eta erreleboa orogar, ez? Beraz, gobernantzatik hasita, lehena da, lehen sektoreko lehendakaritza ordea izatea Europako batzordearen barruan. Momentu honetan, Europako batzordean 27 kide daude, 27 kide horietatik 7 lehendakaritza orde, eta ikusten dugu nola Europaren aurrekontoren 40% nekazaritzan joaten den, horrek nahiko pisu duela lehendakaritza ordetza hori izateko. Eta bigarrenik, gobernantzakin lotuta eta
Hor eskatzen duguna da Europako parlamentuan lobby sistemarekin bukatzea. Ez da onargarria interes pribatuak dituzten personak ibiltzea parlamentuan, parlamentarien iritzia aldatzeko eta enpresa eta multinazional handien interesek defendatzen, ez? Bidezko presioetan, hor 3 punto ditugu, bat da Europako elikadura kateren lege bat izatea, Europa osoan berdina, Espainian badugu, baina, kostari zaio hori aurrera ateratzen, eta eskatzen duguna da, lege horrek katebegi guztiak babestu egin behar dituela, eta horrek eragileen arteko harremanak berrikustea dakar. Baita ere, eta honekin lotuta, sortutako gain balioak horiek ere modu bidezkoagoan banatzea, eta bukatzeko banaketa handiari merkaturatzeko marginak finkatzea egokientzat jotzen diren oinarrizko produktuari. Hasierako ekoizleari eta azken kontsumitzaileari mesede egiteko. Gero, aipatzen dugu baita ere, munduko merkataritza libreko itunekin bukatzea, zin da elikagai salgaiak trukatzeko zirkuito globaletik atera inbar dira, ezin dira trukerako txamponak izan, eta beraz hori ere mahai gainean jarri nahi dugu. Eta merkataritza praktika desleialei buruzko zuzentaraua ere mahai gainean jartzea. Ez da posible, zuk zure ekoizpena saldu eta printzipioz 30 egunetan kobratu behar duzuna, kobratzea 120 egunera edo horrela, ez? Beraz, hor ere indar egitea nahi dugu. Nekazal politika bateratua, malgutasunetik erabateko aldaketara pasatzea erraten dugu sistema errotik aldatu egin behar dela, ez? Eta horretarako eskubide historikoak sistema hori ezabatzea, eta unitateko topeak dituzten familia ekoizpeneko unitateetan oinarritutako banaketari ekiteko. Banaketa hori soziala eta ekonomikoki iraunkorra izateko, landa eremuetako despopulazioari aurre egiteko. Beraz hor, sistema erabat aldatzea eskatzen dugu, izan ere 2027an, orain atera diren europarlamentariak, honen inguruan hasi beharko dute hitz egiten, eta, uste dugu garaia dela, momentua dela, honetaz ere ja gure pentsamoldea mahai gainean jartzeko. Jasangarritasuna eta klima aldaketaren inguruan, bi kontu. Bat, transizio koherentea eta eraginkorra egitea. Hor, nekazaritza sektoreak, plangintza eta jarduera esparru propioa izan behar du. Bere realitaterako egokienak diren neurriak sustatuko dituena, eta erakundeek edozein estrategia inposatu aurretik klima aldaketara hobeto igarotzeko eta egokitzeko gure partetik. Hor ikusten dugu gai honek ere transizio ekologikoa edo klima aldaketan edo horrelako gaietan hurrengo urteetan gai honek nahiko pisu izanen duela. Eta gero, bestia da, hor daukagun dikotomia, familia abeltzaintza estensiboa versus enpresa abiltzantza intensiboa. Hor, jasangarritasunaz eta klimaldaketaz ari bagara, estensifikazioa da haren aurka borrokatzeko modurik onena, eta hor ere ustiategietarako mugak edo topeak jarrita. Eta bukatzeko, eta
garrantzia gutiago ez dauka, noski, belaunaldi erreleboa eta erreleboa oroar, ez? Alde batetik, belaunan erreleboan, urrengo hamarkadatan, 10 nekazaritzatik 6 jubilatu edo erretiratzeko adinean sartuko dira, beraz hor premiazkoa da belaunaldi errelebo iraunkor baterako txoke plan bat egitea eta hor apoio publikoa izatea, ez. Eta bukatzeko, immigrazio politika inklusiboa. Hor, eskulan falta nabarmena dago gure sektorean, eta hor eskatzen duguna da gure sektorean hainbat eta hainbat inmigrante ari dire lanean, hor eskatzen dugu ikasketak baliozkotzea eta etorkinak lan merkatuan sartzea ahalik eta abuduen. Europan biztanleria sartzen ari da eta gure ustez kanpotarrei ireki bertzaile atea. Erabateko gizarteratzera jo behar du, eta ez ditu Europak kanporatu behar bere mugetara iritsi aurretik. Aipatu baita ere, gu Euskaldunak hemen, orain dela 50-60 urte, hartzai bezala joan ziren Ameriketan, orduan ere immigrantiak ere izan ginen nolabait, eta batzuk hantxe ere gelditu ziren, bere negozioak sortu zituzten, bertzeak bueltatu, eta guk, orain momentu honetan, gauza berdina ikusten dugu, Europara etorri nahi duten edo iristen ari diren etorkinek lanera heldu dira, eta hor erraztasunak eta eman behar ditugu. Bueno, hoiexek horixe, mezua, Europako parlamentari berriari zuzentzen zaiona, eta hortik aparte aipatu nahi dugu, janden ostiralean Ogasun departamentutik mahai gainean jarri zituztela halako neurri fiskal batzuk, eta hor aipatu, ene sindikatuari neurri horiek interesgarriak ikusten ditugula, naiz eta puntu batzuetan oraindik findu behar diren kontu batzuk. Negoziazio maila irekita dago, eta gero ere ez dugu ahaztu behar, guk negoziazio maila horretan adosten duguna, gero Nafarroko parlamentuak onetsi egin behar duela, eta prozesua nahiko luzea izanen da, eta abenduan jakinen dugu parlamentuak guk tartean adosten alditu neurriek aurrera ateratzen diren edo ez. Lozi farmazeutikako langilek 112 eguneko greba istea lortu dute lantaldea osatzen duten 80 langileen lan baldintzak hobetzeko akordioarekin. Zehazki, elako 24 orduko lanaldi murriztea, konsumo prezio indizetik gorako igoerak, aintzinatasunaren eta aldi baterako ezintasunaren osagarriaren hobekuntzak eta inaplikazio klausula sinatuko ditu. Gogoratuko denez, 2023ko udaberrian egin ziren lehen aldiz hauteskunde sindikalak enpresa horretan eta elak 5 ordezkari lortu zituen. Arrez gero enpresa hitzarmen bat negoziatzen saiatu dira, akordio batera iristea ezinezkoa zenez. Aurtengo otsailaren 20an langile grebara joatea erabaki zuten. Ekainak 12an elak akordio istea lortu du, guztira 112 greba egun egin behar izan dituzte. Epe horretan Nafarroko gobernuarekin elkarrizketak ere egon dira. Grebak iraunduen bitartean manifestazio ugari egin dira Elizondon, baita elkartaratzeak eta ere Nafarroko parlamentuaren aintzinean. Nafarroko gobernuak baso sutea prebenitzeko, zaintzeko eta itzaltzeko plana eguneratzea onartu du. Atzoko bilkuran ingurumen eta barne zuzendaritza nagusiek proposatuta. Adostutako 4 aldaketek honako hauei egiten die referentzia. Urpeko laborantza lurretan lan egiteko aukerari, batez ere arroza, udalerri batzuk sute arriskuko beste eskualde batzutara atxikitzeari. Zehazki hegoaldean zeuden Allo eta Arroniz erdigunera igarotzen dira. 400 litroko 2 biltegi edukitzeko aukerari, 1000 litroko bakarra izan beharrean. Edo aurreko kanpainan hartatu ezin izan ziren baso lanetarako baimenak egokitzeari.
Aldaketa horiek ukitutako sektorei jakinarazi zaizkieta Nafarroko ingurumen kontseiluak ere horren berri eman du. Bertzalde gogorazi nahi da indarrean jarraitzen duela Nafarroan baso sutea prebenitzeko webgunea, egunero eguneratzen da, iragarpen meteorologikoaren arabera. Landagarapeneko eta ingurumeneko departamentuak 13,5 milioi eurorekin lagunduko ditu 3 diru laguntzen bitartez. Nekazaritza sektorearen lehiakortasuna hobetzeko inbertsioak. Deialdiek Nafarroko aldizkari ofizialean argitaratuak jardueraren errentagarritasuna hobetzea zein ingurumen helburuak lortzea erraztea dute xede. 3 laguntza hildoiek, hau da lehiakortasuna hobetzeko inbertsioak, ingurumen helburuak, makinaria amankomunian erabiltzen duten kooperatibak, PAK barruan daude. Plan horrek lehiakortasuna oro har hobetzeko neurriak biltzen ditu, dimentsiori, ekoizpen orientazioari edo eraginkortasunaren hobekuntzari dagokionez berregituratzearen bidez, eta horrez gain, neurriak sustatzen ditu ingurumen eta animalien ongizate helburuak lortzeko. Nafarroko gobernuko lehendakariorde eta memoria eta bizikidetzako kanpo ekintzako eta Euskarako konseilarian Aollok harrera egin dio laben askatasunaren botilak martxaren lehen eguneko parte hartzaileei. Edizio honetan 6 ikastetxetako 300 ikasle baino gehiagok hartuko dute parte eta ekainaren 12an eta 13an GR 225aren 2 zati zeharkatuko dituzte. 1928ko maiatzaren 22an Ezkabako gotorlekutik ihes egindako presoen urratsak jarraitzen dituen mendi ibilbidea hain zuzen ere. Askatasunaren botilak ekimenaren 6. edizioa da urtengoa eta Memoriaren Nafarroko Institutuak antolatzen duen Memoria duten eskola programaren kurso itxiko da ekintza honekin. Mendillorri, Navarro Biloslada eta Julio Caro Baroja ikastetxeek parte hartu dute edizio hontako lehen jardunaldian. GR 225aren lehen etapa egin dute. San Cristobalgo gotorlekutik Olabeko obiraino. Martxaren hasieran San Cristobal gotorlekuaren kanpoaldean Ezkabamendian Fermin Ezketa ikertzaileak gotorlekuaren eta ihesaren testuinguru historikoa azaldu du. Gaur osteguna hasiko da Sorogainen askatasunaren botilak martxaren 2. etapa GR 225aren azken zatia zeharkatuko duena oraingo hontan Iruñeko Iturrama, Atarrabiako Paz de Zigande ikastola eta Garraldakoa ikaslek emango dituzte Ezkabatik Urepeleraino abiatu ziren botilak. Bidearen azken zatian Urepeleko oinarrizko eskolako aurren laguntza izango dute. Jovino Fernandez ihesaldi arrakastaz burutu zuten 3 iheslaritariko bat iritsi zen herriko gazteak hain zuzen ere. Begoña Alfaro Nafarroko gobernuko etxebizitza gazte eta migrazio politiketako konseilari eta 3. lehendakari ordea Pasaira joan da Aita Mari itsasontzian sartzeko eta 2015etik Mediterraneo itsasoan eta Egeo itsasoan erreskate lanetan eta laguntza humanitarioan diharduten tripulazio eta voluntarioak ezagutzeko. Alfarok kudeatzen duen departamentoak 33.400 euro bideratu zituen 2023an lan horretarako. Carmen Remo migrazio politiken zuzendaritza nagusiko harrera ataleko burua ere izan da bizitan eta presidente ordea ontzira igo da. Itsas salbamendu humanitario alkarteko ordezkariekin bildu da eta Alfarora eraman dituzte gerratik eta gosetetik ihesi doazen migratzailei eta refuxiatuei laguntzeko egiten duten lanaren xehetasun guztiak. Alfarok tripulazio eta voluntarioak zoriondu ditu 9 urte hauetan egindako lanagatik. Itsasoan milaka persona salbatzea lortu baitute. Zalantzari gabe elkartasunaren erreferente zarete esan die. Migratzaileen eta oro har gizarte osoaren giza eskubideak arriskuan jartzen dituzten diskursoak indarrean jartzen ari diren garai hauetan. Ezin dugu ahaztu milaka personak egunero Europako hainbat tokitan bizi duten giza drama. Erakunde publiko gisa dugun bete beharra baita hoiei laguntzea edozein modutan. Ildo horretan Nafarroko gobernuaren konpromiso azpimarratu du behartuta leku aldatutako persona guztiak hartatzeko, gerretatik eta hondamendientatik ihes egiten dutenak, eta justizia eta bake nagusi diren gizarte bat sustatzeko aurreko urteetan egin duen bezala. García Galdeano haur eta lehen hezkuntzako ikastetxe publikoa eta Ezkabako kiroldegia dira Txantreako bero zentralera konektatu diren lehenengo 2 eraikin publikoak. Auzoaren zati handi bat berogailu ematen dion biomasaz elikatutako azpiegitura. 2 zentroak iazko urteren amaieran konektatu ziren sarera,
energia eraginkortasuneko proiektuaren bidez. 4.000 etxe bizitza baino gehiagori eta 8 eraikin publikori beroa eman nahi baitzaie, bigarren fasea abian jarrita. Iruñeko udaleko hirigintza gerentzi kontseiluko eta hirigintza batzordeko kidek zentral hori bisitatu dute. Zentral hori Iturrondo poligonoan dago eta Iruña, Burlata eta Nasugintza Nafarroko gobernuko etxe bizitza enpresa publikoaren arteko lankidetze hitzarmen bati esker eraiki da. Gaur egun 2.000 etxe bizitza baino gehiago baliatzen dira Galdara komunitario handi horretaz. Galdara horren 80% baso biomasaz elikatzen da. Jatorri hurbileko eta ustiapen iraunkorreko lehen gaiez. Aurten konektatutako 2 ikastetxei Bernard Etxepare ikastetxea eta Txantreako Salesiar Zentro Komunitarioa gehituko zaizkie. Txantrea auzoan energia ekimen hori abian jartzea hiriko zona hori berroneratzeko eta hobetzeko ekimen zabalago baten barruan dago. 70 urte baino gehiago ditu eta eraikuntza ezaugarri beresia ditu. Izan ere auzoak 8.800 etxe bizitza inguru ditu gaur egun. Eta horietatik 171 1950 eta 1979 bitartean eraiki dira. Etxe bizitza soziala dira, isolamendu termikoko gabezia dituzte. Eraikuntz garai hori dela eta auzoko berokuntza instalazioak funtzionamendu arazoak eta indarreko araudira egokitzeko arazoak dituzte. Horrez gain, biztanleria zahartzen ari da pixkanaka eta horrek zaildu egiten du etorkizuneko proiektuei ekitea. Iruñeko udalak San Fermin bestetako peinek parte hartzeko diru laguntzak deitu ditu, deialdia 81.750 eurokoa da. Eta Iruñeko peinek jai giroa areagotzeko antolatzen dituzten jarduerak sustatzea du helburu. Jarduera horiek irekiak izan behar dute eta kalean egin behar dira. Informazioa Nafarroko aldizkari ofizialean eta udalaren webguneko egoitza elektronikoan konsulta daiteke. Aurkezten diren proiektua gutienez San Ferminetako 9 egunetako 4 garatutako 8 jarduera barne hartu beharko dituzte. Laguntzak eskuratzeko baldintzak, eskatzaileen artean erdibana banatuko direnak, honako hauek dira. Legez eratutako peina bat izatea, egoitza fiskala eta soziala Iruñan duena, irabazi asmorik ez duena eta helburuen artean deialdi honen xedearekin lotutako jarduerak egitea duena. San Fermin jaietan jarduera desberdinetan parte hartzeko kontratatzen den txarangaren gastuak, ordainsaria joan etorria kostatua edo mantenua, peina bakoitzaren programatutako jardueretan interpretatzen den musikak eragindako egile eskubideen gastuak, deialdi honen xede direnak eta diruz lagundutako jardueretan peinaren joan etorrietarako autobusak edo beste edozin garraio bide kolektibo erabiltzeak eragindako gastuak. Honako gastu hauek ere sartzen dira, peinaren pankarta egiteko gastuak, aurrentzako jarduerak edo kalean eta doan egiten diren beste jarduera batzuk kontratatzeko gastuak, eta jarduera hoien zabalkundeak eragindako gastuak. Zezenen abonabenduak eta janari eta edari gastuak ezin dira inolaz ere diruz lagundu, txarangen mantenua izan ezik. Donestebe futbol taldearen eguna ospatuko dute asteburuan. Ortziralean hilaren 14an, arratsaldeko 5etan futbol eskolakoen arteko partida izanen da eta 5:30 alebinen eta benjaminen arteko futbol torneoa jokatuko dute. Larunbaten ekainaren 15an izanen du jarraipena bestak. Bedeziterritan infantilak eta kadeteak ariko dira futbolean, ondotik 11etan jokalari goien eta preferenten arteko partida izanen da. Arratsaldeko 5etan mus txapelketa jokatuko dute eta horren aintzinetik 4:30 5etara eman beharreko da izen txosnan. 5:30 aurrentzako merienda eta zozketak eginen dituzte. Txapelketa bukatzean 8etan trikipoteo eginen dute ostatuz-ostatu eta bedeziterritan afaria izanen da Santa Lucia plazan. Eguna borobiltzeko gaupasa izanen da DJ-rekin Santa Luzian eta goizaldera arte luzatuko da besta. Xavier Zarrantz mendizaleak Luis Arrietak zuzendutako filma aurkeztuko du ekainaren 20an Ortzegunean Arizkunenea kulturretxean arratsaldeko 7:00. Baztango udalak antolatu du hitzordua. Xavier Zarrantzek 20 urtez mendi lasterketetan lehiatu ondoren Euskal Selekzioko talde utzi eta eliteko txapelketatik aldentzea erabaki zuen. Erabaki hartu duen urte berean, ustegabean, estatuko zirkuito ultra garrantzitsuenetako 2 irabazi ditu Grand Trail, Aneto Poset eta Canfranc.
Horrek bere etorkizunari buruz hausnartzera bultzatuko du berriro, eta bidean zeharkaldi bat osatu du, Pirinioetan 3.000 metrotik gorako 212 tontorretako batzuetan barrena.